Kaixo, gu Amaia Paniagua eta Ainhoa Uriarte gara. Orain azaldu egingo dizuegu nola jaitsi YouTubetik bideo bat. Lehenengo pausua da interneten sartzea. Behin zabalduta, jarri behar dugu YouTubeko helbidea. Eta klikatu. Gero, hemen nahi dugun bideoaren izena jarri egingo dugu. Guk aukeratu dugun bideoa hau da. Behin bideoa gure aurrean izan da, klikatu egin behar dugu bideoan. Orain, gure bideoaren linka dugula, W3 atzean jarriko dugu jaitsi. Bueno, gaztelaniaz jarri egin behar dugu bajar. Eta orduan, ara joango gara. Orrialde honen ezkerraldean, hainbat leku izango ditugu deskargatzeko bideoa. Guk FLV formatoan deskargatuko dugu, bideo osoa nahi dugulako gure ordenagailuan izan. Orduan, klikatu egiten dugu bertan. Eta orduan, ireki egingo da leihotsu bat. Jarriko duena, abrir, guardar edo cancelar. Guardar emango diogu. Eta hemen agertuko da guk nahi badugu izena jarri, kendu egiten dugu hau, eta jarriko dugu guk nahi dugun izena. Eta non gorde? Ba guk aukeratu dugu eskritoриan gordatzea. Bideoa deskargatzea hainbat minutu iraungo du. Baina behin minutu horiek itxoin da, gure eskritorean izango dugu. Hemen ikusten da, oraindik 3 minutu eta segundu batzuk falta dira deskargatzeko.
Oraindik minutu bat eta segundu batzuk falta dira hau guztia deskargatzeko, baina guk egin duguna izan da bideos guztia jaitsi. Baina nahi baduzu bakarrik abestia jaitsi, ematen diezu MP4 edo zen gauza. Hemen behan bebai, ikusi egiten dugu orrialde hau bebai azaldu egiten duela nola jaitsi bideoa. Gitxi falta daia. 3, 2, 1, eta listo. Orain dena ondo atera baldin bada, goaz gure eskritoriora, eta hemen agertuko da. Bai, dirudi ondo egin dugula. Hau izan da dena, eskerrik asko zuen arretagatik.